Ilegalizazioa zari zara? Bai. Baina, badakizu zer ari zareten proposatzen? Si reivindicáis el derecho a decidir vuestro futuro, si reivindicáis la autodeterminación e incluso la independencia, si estáis proponiendo otros modelos de Estado, en consecuencia, estáis poniendo en entredicho la unidad de España y Francia, por Dios. Si os posicionáis como sus enemigos, ¿no entendéis que es lógico que reaccionen? Baina guk ez dugu inoren etzai izan nahi. Ni Enrique Alaina naiz, batasuna auziperatua, urte bete terdiz kartzelan egonda, eta orain gutxi atara da fiskalitzaren eskaria, 8 urtetako espetxe zigorra eskatzen digute, diaten hiri, beste batzui 12, gure auzipean. Ikusi dugu, oraintxe, eskubideen bortxaketa. Alor guztiak, politikoa, langileen arloan, nekazarien arloan, Euskal Herri mailan instituzio nazional bakarra nola vulneratu duten, hezkuntzan, hizkuntza eskubideetan, gazteen eskubideetan, bortzaketa itzela da, urraketa itzela, eskubide zibil eta politiko guztiak bortzatzen dituzte. Hemen maila handi baten ikusten ditugu, baina maila txikian ere ikusten ditugu. Gure senide eta lagun kartzelan daudenak, publikoan ezin dugu esan maite ditugula. Jendeak kartzelaratzen dute eta auziperatzen dute horregaitik. Maite ditugunen argazkiak ezin ditugu kalera atara. Sartu algaitzakete kartzelan. Eskubide zibil eta politikoen urraketan lehen urratzak ematea oso erresa da. Oso erresa da, baina nun bukatzen diren ez dakigu inoiz. Edonori tokatu litzaioken. Adibidez, Euskal Herriaren kontrako sumarioak ireki dituen epaile famatu horrek, bere izen da. Urraketa horietan lehenengo pausuak eta gogorrenak eman dituenak. Eta orain, bere ari da pairatzen hori. Nun hasten dan, badakigu, nun bukatu daiteken ez. Horregaitik, ezinbestekoa da, adierazi Euskal Herria, eta eskubide horien defentsan arresi bat eraiki. Aspaldira herri hau eraikitzen arresi hori. Lehenengo harriak jarrita daude, baina beharrezkoa dugu harri gehiago jarri. Guztion artean arresia eraiki. Gaurtik, bihartik, etzitik aurrera, bakotxa gure eremuetan, elkarlanean, zenideekin, lagunekin, lantegietan, gure esparruetan arresi hori eraikin egin behar dugu. Hori da, adierazi Euskal Herriak topatzen duena. Guztion artean, eskubide zibil eta politikoen defentsa egitea eta horien aldarrikapenean arresi bat eraiki. Honekin, eskerrik asko denoi etortzeagatik eta bukatutzat ematen dugu ekitaldia. Mila esker. Mutu dira paperak, gorri eta horiak, gortu dira epelak,